Kaixo, ongi etorria. Badakizu bi motatako proportzionaltasuna daudela. Izan daiteke zuzena edo alderantzizkoa. Eta ze diferentzi dago? Goazen ikustera. Pentsa dezagun ditugula 4 euro eta horri dagokiola 8 euro beste pertsona batentzako. Zer gertatzen da bikoizten badut? Beste ere bikoiztu egin badut dela. Eta erdibitzen badut, hau ere erdibitu ingo dut dela. Eta beti atako zein konstantea. Hau dira proportzionaltasun zuzenekoak. Magnitude bat handitzen denean, bestea ere proportzio berdinean handitzen denean. Eta noiz da alderantzizkoa? Adibidez, nik baldin badut bi bider 10, bat handitzen badut, bestea erdibitu egiten dut. Zertarako beti emateko konstante berdina. Orduan, hemen bat handitzen denean bestea handitzen da, eta hemen bat handitzen denean bestea txikitu egiten da proportzio berdinean. Orduan hemen ditugu bi problema eta goazen ikustean nola egiten dira. Jartzen du. Pizza bat egiteko 200 gramo irinentzat 60 gramo gazta behar badira, zenbat gazta beharko dugu 750 gramo irin duenarentzat. Orduan hemen datuak ditugu 200 gramo irin, 60 gramo gazta eta 750 gramo irin. Magnitudeak dira irinaren pisua eta bestetik gaztaren pisua. Zer da, zuzena ala alderantzizkoa? Hortarako galdetu behar dugu. Zenbat eta irin gehiago izan, gazta gehiago behar dugu pizza egiteko? Bai, orduan zuzena da. Bat handitzen bada, beste ere handitu behar delako. Datuak jarriko ditugu, 200 gramo irin, horri dagokio 60 gramo gazta. Proportzioa jarri dugu. Horren, behan, jarri beharko duguna, izango da. 750 gramo irin, eta hemen, isagazta, ez dakiguna. Eta esan dugu, zuzena dela, orduan egingo duguna izango da, 200 zati 750, izango da berdin, 60 zati isa. Hau badakizu nola egiten den, ez da, erresena da jartzea isa berdin, horrela bidertu, 60 bider 750, zati 200. Kentzen dut horrela, eta kalkulagailuarekin egin daiteke baita ere, hortarako dugu, 60 bider 750, zati 200. 225. 225 gramo gazta. Zertaz egu, gazta gehiago, bai, ezta? 60tik 225 pasageralako. Beste problema honetan, jartzen dut, biltegi batean dagoen zaborra ustutzeko 30 litroko 40 poltsa behar badira, zenbat poltsa beharko genituzke, datorren astean biltegi bera ustutzeko 20 litroko poltsak baldin baditugu. Horra, pentsatu behar dugu, zaborra kantitate berdina izango dela. Eta hemen ditugun azpimarratzeko datuak dira, 30 litroko direla, eta 40 poltsa. Eta hurrengo gunean ditugu 20 litrokoak, baina ez dakigu zenbat poltsa. Jarri ezakigu proportzioa 30 litroko bali baitugu, ditugu 40 poltsa, eta bali baitugu 20 litrokoak, ea zenbat poltsa behar ditugu. Hemengo galdera da zuzena ala alderantzizkoa den. Eta horrela ez egingo genuke. Gu baldin baitugu poltsa txikiagoak, ze 30-koak izan berdean, 20koak dira, zer behar ditugu poltsa gehiago ala gutxiago zaborra eramateko. Beharko ditugu poltsa gehiago, ze poltsa txikiagoak baldin badira, poltsa gehiago behar dira. Gu baldin baitugu handiak, zaborra sartzeko gutxiagoekin behar da. Txikia baldin baitugu, gehiago beharko ditugu, zabor berdina sartzeko. Ulertu baldin badezu,
hau oso importantea da, alderantzizkoa dela. Horrek esan nahi du, zenbat eta poltsa txikiagoa izan, litro gutxiagokoak, poltsak gehiago behar ditugula. Horren, hau alderantzizkoa delako, buelta eman behar diogu, eta horren, bai jarrezak egula proportzio moduan. Izango lezake, 20 zati 30, buelta eman diogulako, eta bestea, behar dutzi. Horren, hor bezala, egingo dugu, horrela bidertu, 40, 50 eta 20 zatitu. Berrogei, 50 zati 20. Eta atatzen zaizkigu, 60 pontxa. Eta hau, oinarrizkoa da, hemendik aurrera egin beharko ditugun problemak burutzeko. Jakin behar duzu, zuzena ala alderantzizkoa. Beste bat arte, agur.